Kaixo berriro. Batzuetan, ustekabean arriskutsua den zerbait gertatzen denean, asko ikaratu gaitezke. Normala da. Horregatik, oso garrantzitsuak diren hainbat aholku emango dizkizut, urduritasuna gutxitzen eta egoera seguru batean jartzen lagunduko dizutenak. Geratu nirekin, guztiak ikasteko. Larrialdiren bat gertatzen bada, lehenengo egin behar duzuna, heldu baten bila joatea da. Entzun adi eta jarraitu esaten dizuna. Ez kezkatu, pertsona hori laguntzeko eta zuzaintzeko dago. Zure auzoan edo eskolan badaude informazioa ematen diguten seinale eta kartelak. Batzuek esaten digute noiz igaro dezakegun kalea edo non egon daitekeen arriskuren bat. Begiratu ondo, segurtasun handiagoa ematen dizute eta zer egin behar duzun jakiten laguntzen dizute. Zerbait ustekabean gertatzen bada, normala da pixka bat beldurra edo urduritasuna sentitzea. Baina garrantzitsuena lasaitasuna mantentzea da. Lasaitzeko, saia zaitez hau egiten. Hartu airea sudurretik. Lore bat usainduko bazenu bezala. Bota poliki ahotik. Kandela bat itzaltzen ariko bazina bezala. Egin ariketa hau hainbat aldiz, eta ikusiko duzu nola hobeto sentitzen zaren. Zenbait larrialditan, eskura izateak lagun zaitzake. Kolore biziko jaka edo arropa deigarria, ondo ikusaitzaten. Oinetako erosoak, segurtasunez mugitzeko. Hotza edo beroa egiten badu, eguralditik babestuko zaituen zerbait. Gogoratu, garrantzitsuena erosotasuna da eta zure gorputza babestea. Telefono bat gertu baduzu eta laguntza behar baduzu, markatu 112. Larrialdi zenbakia da. Laguntzen dakiten pertsonak erantzungo dizute. Hitz egin poliki eta azaldu zer gertatzen ari den. Oso azkar iritsiko dira zu zaintzera. Jarraitu beti egoera hauetan zer egin jakiten duten pertsonen jarraibideak. Suhiltzaileak, poliziak, irakasleak. Haiek esango dizute zer egin eta seguru mantenduko zaituzte. Eta gogoratu, garrantzitsuena lasai mantentzea da, arreta zentzutea eta laguntza eskatzea behar duzunean. Horrela, zeure burua zaindu eta beste pertsonak ere lagundu ahal izango dituzu. Laster ikusiko dugu elkar, ikasten jarraituko dugu elkarrekin.